Bosgarren elkartasun estropada ospatu zen larun batean Tolosako Oria ibaiko uretan. Aurten 6 elkartek hartu dute parte eta bakoitzak 2 txanda egin behar izan ditu. Estropadaren bosgarren edizio izan arren, berrikuntza moduan aurten banatu dute bandera lehen aldiz. Giro paregabea eta elkarteen arteko harreman ona azpimarratu nahi izan dute antolatzaileek. Aurten, 6 elkarte gaude, arraunean, 8 antolakuntzan, tartean gaude San Esteban, Mendek, Lizardi, Batasuna, Aizorratz, Oargi eta Txinparta. Eta gero Udaberri. Udaberri taldeare bai, naiz eta elkarte gastronomikoa ez izan, aurten parte hartzen dago lehenengo aldiz, bai. Gure fina da, egun bat ona pasatzea gure artean erlazioa sakontza, da parte alba da, diru laguntza bat, solidario bat, parte hartzekin lortzea, ez? Eta izkenen da, beharra dutenen pertsonei o grupo batei eskaintzea, da pentsatzen genuen Tolosaldea Sahararekin egiten duen lana, berezituela, ez? Beresaria. Beraiek egiten dutena normalean izaten da Saharako haurtxoei pixka bat beraien egoeratik alde egiteko ero familiko giro goxo bat eskaini udara partean eta bi hilabeteko egonaldiak antolatzen dituzte eta gero egia da urten uste egin dutela ambulatorio edo osasun zentro moduko bat eta eskola bat, eta orduan ara juten dira, hori antolatzen dute eta pixka bat ematen die babesa eta gero ere babesa politikoare eskaintzi zaie, errefuxiatu bezala egon daitezkeen pertsonei eta baita han bertan ere. Ze aparte kokatuta nola dauden, pixka bat ere babes politikoa eskaintzi zaie. Gure helburua izaten da elkarte arteko erlazio hori pixka sakontzea, ez? Guretzako erresa batel estropada, porque beti izan da Tolosan elkarte arteko ohitura bat, garai batean ohitura bat zen batel estropadak. Gu hemen sustatu nahi dugu elkarte gehiago implikatzea edo bintzat parte hartzea. Bai lanea, antolakuntzan, denak badakigu ezin dutela o ez daudela presto aukera ez dauketela arrauna egiteko, baina beste elkartek hemendik luzatzen diogu gure egonbidapena laguntzeko eta alba da, urrungo urtean aurten 6 izan direna, urrungo urtean 14 edo aldirenak atatzen ditugun. Elkarte bakoitzak 2 txanda eta 3 luze egin behar izan zituen. Hau horrela eta denborak gehituta, Batasuna eta San Estebanen artean jokatu zen finala. Azkenik, 4 minutu eta 7 segunduko denborarekin, Batasunarentzat izan da bandera. Egia esan, bihar 3. urtea atatze ginela estropa honetan, orduan egia esan asko ez dugu entrenatu. Ze, udara dela medio, abuztua eta jende gutxi biliga hemen, azkeneko 3 aste hoetan iraian entrenatu dugu, eta euki dugu azkeneko 2 urtetako are pixat atzetik geneuken laguntzeko modun, eta orduan, horrek eman digu pixat erreztasun gehiago ez beste batzuk hasi berri zien aurten, baina azkenen lagok entrenatu dugu eta horrek baliago azkenen estropan pixat egurra emateko eta hoxe. Azkenen oan dela urte batzuk hasi ginen ez da estropa bakarri baizik eta ekimen esan du bezala solidarioa da, helburu honena ez da estropa irabazi ez baizik eta parte hartzea, alik eta jende gehiena etortzea, eta horrekin pintxok eta dauzkeu, bazkari solidarioa daukeu, kotxontan Saharako ekimen baten alde, aurrek urtetan beste batzun alde izan da, eta betire helburua hori ez, ondo pasatzea, jende alik eta gehiena erakartzea, eta azkenen diru hori lagungarri izatea behar dutenentzako.